Gaurko bisitaren helburua Lortekeko instalazio berriak erakustea zen pixkat Eusko Jaurlaritzari. Eta batipat beraien laguntzagatik, laguntza inbertsio eta ekipamentu berrietan. Eta Smartla laborategia bisitatu dugu, eta Smartla laborategiko espazio berriak digital arloan, eta gero elektromobilitateko laser soldadurazko teknologiako espazio berria. Bi laser desberdinakin abiatuz, teknologia horren bitartez merkatu berri batez hartzen ari gara, eta hori da elektromobilitasun sektorean eta energia betaketaren sektorean, eta enpresai laguntzen ari gara sektore berritzaile horretan diversifikazio prozesurantz. Ez dezagun ahaztu, kooperatiben edo ekimen pribatuaren arrakasta gizarte osoaren arrakasta ere izango da. Geroz eta lehen mailako enpresa gehiago izan, orduan eta errazagoa izango zaigu gure bizi kalitatea bermatzen jarraitzea. 2030 begira, hausnarketa reflexio estrategikoa egin genunean, 3 edo 4 elementu atea zian. Bat izan merkatu enpresarantz transferentzia prozesua gehiago indartu eta enpresaruntz kolaborazio elkarlan hori lan estu batekin teknologia transferitu. Bigarrena, baita ere Euskadiri lagundu, Lortek eta Berreteatik elkarran bidez, Euskadiri lagundu lidergoa izaten berrikuntza mailan Europan. Eta hirugarrena, transizio energetiko honetan baita ere jarraitu gure apostu, esango genuke, sektore berriztaileetan sartzen. Aspiráis a ser un centro tecnológico líder en el desarrollo de soluciones innovadoras que den respuesta a retos tecnológicos como la transición digital o energético-climática, y reconocemos también vuestro objetivo. La fórmula elegida la conocemos bien en Euskadi: cooperar, colaborar. Hanka bat lurrean, Goierrin, eta beste bat airean, irekita mundura.